Bueno, ongi etorri Txerrendulariak websaiora eta gaurkoan websaio berezia dugu. Aste honetan txerrendulariak.eusak 15 urte egiten dituelako, ez izen honekin, ez da ere hizkuntza honekin, baina lehenengo bideo argitaratu genuela 15 urte egingo dugu larunbat honetan, maiatzaren 31an, eta kasualidadea edo ez, baina elkarrizketa hau bikain datorkigu, duela 15 urteko ura errepasatzeko, ze gure lehenengo bideoa, argitaratutako lehenengo bideoa, Peio Laberriak irabazi zuen duela 15 urte kadetea zela, urte horretan esaten digunez, 18 lasterketa irabazi zituen Peio kadetetan, eskualdeko eskolarekin, Goierriko eskolarekin, eta gaur egun aldiz, Red Bull Gorako kirol zuzendaria da, baita ere, batez ere, hori interesgarria dugula, Red Bull Gora garapen taldearen zuzendari eta arduraduna da, eta si akaso agian 15 urte hauetan zenbat aldatu garen orokorrean errepaso hori egiteko pertsonarik aproposenetakoa, ze lehenengo gure irudiak zureak izan ziren, eta orain irakusten ditugun irudi guztien artean zuk oso ondo ulertzen duzu zenbat eta zer gertatzen den eta zer aldatu den. Kaixo Peio, eta lehenengo galdera derrigorrezkoa da, zer gogoratzen duzu duela 15 urtetik? Bueno, egunon, aurrena, eta gogoratzen dutena, atzo kasualidad ez berriz bideo hori jarri nun ikusteko esan nun zenbat aldau dana, eta azkenen gogoratzen naiz, asko gogoratzen naiz, garaipen hortaz, Irunen, bertan Hondarribikin familia guztik lotura handia daukeu, eta esan nahi asko dauke inguru horrek netzako, eta garaipen polit bat izan zen, egia da urte polit eukin nula hor, garaipen pila lortuz, eta Irungo iteko bat garrantzitsu izan zen netzat. Aldatu hien gauza horien artean, da lehenago gure bideoak zira pixka jeroglifiko, ostia, hori da Peio eta sinistu behar dezu, orain ja gauzak argiago ikusten dira, kalidadea ere gora egin du, zalantzarik gabe. 15 urteko diferentzia, eta iaz arte, Euskaltel Euskadi taldean izan zinen, teknikari eta zuzendari gisa, orain Red Bull Goran, eta zure ikuspuntu orain txerrendularitzarena seguro zehar aldatu dela. Konta iguzu pixkat, zertan zabiltza orain? Erabat aldau da ez, txirrendularitza ointxe bertan aukera hau sortu zait, Red Bull Gora txirrendulari talde neotekoa, munduko talde handinetakoa da, struktura aldetik eta txirrendulari maila aldetik. Ni gaztekin ibiltzen naiz baita, 23 urte zazpikon responsabletakoa da naiz, gero World Tour taldekin lasterketa esiente egiten nahi naiz, eta egia esan asko aldau da ez, txirrendularitza 15 urte hauetan, pentsatzen jartzen ez nik adetetan nolakoan itzen edo juvenietan ze egiten nun, eta gaur egungo gazte ikusten ditut eta esaten dut, asko aldau da, asko profesionalizau da, nik esango nuke, oaintxe bertan lehen subinteres maila zana, oaintxe bertan juvenil mailakin lotuko nukela, bai profesionaltasun eta bai exigentzi mailagatik. La titular de Santa Mani ezkeguzu, kadetea zinean duela 15 urte, eta esan diguzula, oraintxe hasi baino lehen, zuek bezalako World Tour taldeek fokuare kadetetan, edo behintzat jarraipen bat egiten dezuela kadetetan. Zertarako edo nola maniatzen dezu hori, azkenean kadetea edo kategoria ezan, baina kadetetan umeak dira. Azkenean ez da erreza ez, zatik kadete batekin ezin dezu zuk itzein, bere aite jo barrakozu edo bere gurasokin itzein barrakozu tratua. Baina hoi hola suertau da nik uste Renko aiau zanetik, zati Renko juvenietatik pasoi eman zuen, ja mundu guztie juvenilek behiatzen hasi zen, Ayuso bezalako jendeare bai, eta ja struktura askok juvenil mailako strukturak ate dituzte baita, eta munduko hobenak izatea nahi du, beraz juvenil mailata pasatzeko, ja kadetetatik behitzen hasten dira. Eta oantxe dauzkegu kadete asko, ja manager personala dauzkienak, eta ezin dezunak ez da familiekin itzen, managerra ideio harrako ezula, kadete batekin itzaiteko, eta Junior maila eta zere hitzein bar dugu eta hitz egiten zenuen, zuek ere strukturaren baitan badakazue auto eder taldea junior mailako taldea dela, aipatzen zenuen hori, zein bat profesionalizatu dana eta mugarria Remco izan zela. Hainbesterako aldaketa ekarri du eta agian hau moda bat da eta agian pixka gero gauzak lasaituko dira. Ez dakit gustoko itzaiten moda bat izatea, zatik
lan asko implikatzen dugu, haintxe bertan adibidez hemen Euskal Herrin beti ikusia, ez? Progresioa beti, ez dakit, 25 urte ingurun iritsi diela gazteek gehien behaien maila altunea, eta haintxe bertan ekipo askotan 22 urte baino gehiago bali mauzkezu, ematen du ez dezula balio jazarra zehala, ez? Eta hoi ez da azkenen txirrindularitza nik uste bain geoz eta leno bukau behar dela, esan nahi dut, geoz eta leno retira behar dela jendea, zetik presio maila hau aguantatzea oso zaila imertzaile gaztei, beraz nik uste dut, eta gustauko zitzaiten, lehengo izatea. Bai, jendeak ez dakit gogoratuko duen, baina renko gona baino lehenago, eta baita ere matxin Emiratesan sartu baino lehenago, matxin oso ohikoa genuen Euskal Egutegian, eskautin lan hori egiten, batez ere, Patrick Lefebvrenentzat, gaur egun, dekeunik taldea denarentzat, soudal taldea. Berak horia garrantzia ematen zion, afizionatu maila jarritzari, baita ere junior maila jarritzari, eta berak egin batean Lefebvrerekin hasi zuen joera hori, inkluso renkorena baino aintzindariago izan zen, horria fokua juniortan ere jartzen hasi zelako, ez? Eskautin lan hori lehenago asko sisila zelako, zelna, orain askoz nabariagoa da, eta batez ere titular gehiago hartzen dituzte juniorrek. Bain junior mailan, junior guztik, esan edo, ointxe bertan 23 urte zazpiko kategoriko taldek, ez da inorrek ez dugu nahi, 23 urte zazpiko talde bat, danak ja ikusten du hori, eta nola hori begirale asko ibiltzen dien juvenil mailako karreratan, eta danak asko kontrolautaren karrera guztik, danako hain ja ekipo handita saltu nahi du, eta egie da, hain matxin aspaldi izatela ikusi juvenil mailako karrera baten, baina bai juveniek fitxatzen seitzen dola, ez? Baki dentzun dut jendea matxinek deitu diona, oain juveniek izan da, gero adibidez Perikas pasa zuen lehen urtean Espaini mailan hobenetako bat izan zen, oain behaien 23 urte ezpekio talden dau, debo talden, geho golturrekin karrera asko iten nahi da, eta bai, egia da matxin izan daike horren eragile. Bai, eta kontrastea, zu esalko txerrenolek zera, zu profesional mailara iritsi zinean, baina ohiko bidea jarraituz kadete junior afizionatuak, gero profesionaletan urte batzuk, eta gero teknikari bezala, hori ere badela aipatzekoa, txerrendulari testu inguru honetan, ziklistak hasten direla, baina baita ere teknikari asko eta onak zen matxin euskalduna da, Markel Irizar ere, eta goltur mailan euskaldun pila badare. Nolako izan zen zure bilbidea? Ni hori, kadetetan hemen honitzen, Beasaingo eskolan, Loinaz txirrindulari eskolan, gero juvenietan Ordiziko txirrindulari eskolan honitzen 2 urtez, urte politia eukinun juvenietan baita, Gipuzko itzule irabazionun, Euskadiko txapelketa, gero 23 urtez azpikota pasanitzen, eta lehenengo urtea Ordiziko txirrindulari eskolan inun baita, eta bigarren urten ja Alberto Contador Fundazioa jonitzen, Madrila, bertan 2 urte initun, eta hor Enrik Mas bezalako txirrindulari bat eukien duen, orduan beraz behantzako lanen pasatzen duen guztie, baina nahi rekompensauta edo sari bezala, lan horren sari bezala, Murias taldea pasatzeko aukera eman ziaten. Etzien ere 2 urte hobenak izan, enun mailaik haundina ematea lortu, oso zaila da, gaur egun, baina danak nahi dugu dana eman, nik dana eman nire partetik dena jartzen nun beti, ez dauket inungo, ez dut inoiz esango gehiago entrenauko banu, edo gehiago zainduko banitze ez, nik uste dana ondo inula, baina txarra nitzen, eta baina hor 2 urte nituen, eta gero hortegia Kontador Fundazioa pasan nitzen berriz, masagista lanetan honitzen 2 urtez, gero Euskaltelek aukera eman zien Jorgek, eta beti ongo naiz oso eskertuta, bai Kontador Fundazioi eta bai Jorgei behai. Eta zu noiz pentsatzen hasi zinean profesionala izan daiteke jauzi hau eman behar dut, gehiago exigitu behar dio nire buruari, noiz aukizten duen hori buruan? Ametsa beti, seguro, eskoletatik, baina errealitate puntu hortara noiz iritsi? Bai, nik uste ja Kontadorren ekipoa pasan itzenen, eta ja dana askoz profesionala guazanen, hor ja pentsatzen hastezea, ja dana gertuko ikusten duzu. Azkenen hemen jolas bat bezala hartzen genduen, ondo pasatzen genduen, karrerak irabazte egin uzten, baina inungo presioik eta inungo estresi gabe, baina gero hor ja bai exigentzia handigoa zala Kontadorren, eta hor ja pentsatzen hastezea ez, entzuten duzu honek ez dakitzenekin sinaudo, honek berestekin, ez duzu. Igual nik
gustatu egiten aukera jukitza, eta hor ja, bai. Beraz, zure progresioa zeharo ezberdina da, nolako esaten da orain txirrindulariena? Ze ez dakit eure buruan dakatea kadete izan esaten zenuna juniorratik ez dute afizionatutik pasa nahi, edo testuinguruak behartutako abiadura batera da? Bai, azkenen hoixe behartzen da ez, esan dizutena, oaintxe bertan ematen do 22 urtekin zarra zehala, beraz, juvenil guztik ikusten due ze pasatzen nahi dan, bai estatu mailan Perikas eta jende honekin, baina adibidez gure talden baita Marko Martin daukeu, juvenietatik zuzenen pasadana. Eta oaintxe bertan nik uste deitzen diozula juvenil bati, ez dakit, lehenengo 10etan dabilen nahi hemen karrera guztietan esateko, eskaintzeko hemengo 23 urtez piko talde baten egotea, eta nik uste decepzioa egingo zala. Zatik, ja ikusi due juvenietatik kontinental maila pasatzea dela gauza normaltzat bezala ikusten du, eta ja nik uste hori psikologikoki oso gorra izango dela datozen urtetan. Bai, eta zuk esan dezunakin, guztiz ados, batzuk edo kontinental mailara pasa, inkluso pro-konti edo kultur mailara, Markel Belokik egin zuen bezala, edo atxekabetasun hori, zer gertatu nerekin, urrengo urtean, ez, aurten abuztuan, Paulo Astizekin berdina izango dugu, emakumezkoetan, eta zuek, haiekin ja taldeak dituzunean, gazteak direla, umeak direla ikusten duzunean, nola lan egiten duzue haiekin, ze seguro, Roglic bat, ez bakarrik palmaretxagatik, baizik eta heldutasunagatik, ez dela berdina berarekin lan egitea, Marko Martin batekin. Bai, kontu handiz ez, guaz adibidez 12 txirrindulari dauzkeu, kontinental mailako kategoriontako talden, eta egi esan 3 zuzendari gare, bakoitzak 3 edo 4 txirrindulari dauzkeu zean hartzeko, behaekin kontaktu neoteko, eta kontaktu handia mantenduz eta ondo zainduz ez, pixkanaka gauza ginez, gauza asko ezin zaizki exigitu, jende oso ona daukeu, munduko txapeldunek eta bar dauzkeu, orduan danak oso diferente di ez da, adibidez Marko Martin bat, inoiz hemendik atea gabe zeon, bai Frantzin pare da lasterketa, baina oso ezberdina da. Euskal Herriko juvenietako txirrindularitza edo derrepente profesional mailan lehiatzea saltoa ikaragarria da, eta pazientzikin eta pazientzia eta lasaitasuna transmititzen. Hori gertatzen da ere baita ez, azkenean Euskal Herrian zorigona gara, ze kriston egutegia daukagu juniorrekia demoraldi osoa hemen egitea daukate, baina beharrezkoa dute ere irtetzea, eta batzutan nesta pixkat endemikoa geraen hortan, gure artean ibiltzen garen hortan, gero jauzia badakagu, seguro Danimarkako txirrindulari dituzuela, edo alemanak, edo frantsesak, ohituago daudela, tropel ez ezagunetara aurre egitera, eta baita ere ohituagoak seguro egongo direla, bidaiatzera, mugitzera, etxetik urrun egotera, hori ere gure txirrindularitza pixkat kalte. Bai, ez da kalte edo ez, baina egia dana baita. Kalte egutegia, noski ez, baina bai kalte siakaso, gero errealidea asko aldatzen dela oso askar. Bai, han gazte-gaztetatik ja txirrindularitza dedikatzen dira, eta oso zailduta ere, negun 2 hilabete kalpen pasabarra dauzkiela, hemen txirrindulari europearrak, eta behaientzako ez da pixu bat ez, etxetik kanpo egotea, baina hemengo gazte jendea ez dago ituta, hemen azkenen astebururo karrera dauzkegu, 5 egunez behin karrerak eukitzen inuzten hemen, eta ez gare ohituta hemendik ateatzea. Eta hori realidade bada, eta zailagoa da. Adibidez, ni bai Markokin lan bat egiten saiatzen ari naiz, beha kontzientziatzea, zertan daun, eta hori dana, baina danak prozesua duke. Ezin zaila berdin esegitu hemendik Euskal Herritik edo Espainia mailatik igodan txirrindulari bati, edo lehengo urten juvenietan adibidez, nazioen kopa guzti bat korritzen nahi zen korredore bati. Zati era bat diferente dira. Juvenietan karrerak ditu baita juveniekin aurten, eta karrerak, ez da karrera bat 120 kilometrotik jitsi. Eta hemen juvenietan 70 kilometroko karrerak izaten dira. Hori ere, pixkanak aldatzen da, baina baita ere pixka kostatzen zaigu. Eta guzti honekin non geratzen da afizionatu maila, batez ere Euskal Herrikoa? Bai, hor dator galdera ez, zatik baina adibidez Ainauter urkaregi bat, ikaragarri dabil, beha da estatu mailan txirrindulari hobena, dudai gabe, baina nire du dauzket, nik uste ez dola afizionatu maila hori salto ingo dola,
eta azkenen juvenil ez di afizionatuta pasatzen, orduan afizionatutako mailare beti jeisten dijo, orduan ja ekipo handike juveniletan gehiago fijatzen die, hemengo afizionatu maila baino. Eta ez dakit, nik uste ez luke beharko, baina galtzen dijon zerbait dela. Baina ikusten ditugu oraindik ere, batez ere hemengo protein taldeek aukerak ematen dituztela afizionatuei, eta bazu esaten zenian Hungrian izan zarela pasaren astean, hor 5. postuan, iaz hemen Euskal Legutegia lehiatzen zegoen txerrendulari bat, Irunen zure meta berdinen irabazi zuena Bidasoa itzulean, baita ere Arrate igoera irabazi zuena, Jan Castellon, iaz ikusi genuen ere bai Kajarrualek, bai Euskaltelek pasa zituzten txerrendulariak gehien bat eliteak zirela, Alex Díaz, Javier Ibáñez, baita ere Ander Ganzabal Euskaltele Euskadin, eta azkena ez dakit nola baiteko, galdera hori ahaztu ditugula eliteak, 25 urte horiek esaten dituzula, Mikel Landa adibidez, ikusten dugu, oraindik ere 35 urterekin, Peio ere, Euskaltele Euskadi, antzinako Euskaltele Euskaditik atera zen belaunaldi bikain hori oraindik ere mantentzen da, hein batean, eta, agian denborak esango digu, juniorrek aukera bat behar dutela oso onak direnean, baina oraindik ere afizionatu mailak bizirik behar duela, ze hortik ere usta berantiarragoak, baina usta honek atera daitezke, ez? Hoxe ez, nik 23 urtez piko maila hoi mantenduko nuke eta danai esango nieke hortik pasatzeko ez. Nik nioke inorri gomendauko juveniletatik salto ematea, profesionaleta, espazia ez dakit, beste munduko zerbait. Arranko bat. Baina bestela danai zeatik saltoa ikaragarria da. Juveniletatik 23 urtez piko maila hemen Euskal Herri mailan saltoa ikaragarri intzitzaiten nahi, eta uste salto ikaragarria dela. Pentsaia juveniletatik Mallorca Challengeen korritzen haste zeanen, munduko txirrendulari hobenakin, esatezu. Batzun ondo balin badijo oso ona izan daike, baina ikusten bazu 50 kilometron ezin diozula pelotoia esegi, normala hoi izango litzekela, juveniletatik etorrita, psikologikoki lan askoen barko likeatzen. Nunda jauzi handiagoa, errendimenduan, erritmoan, kilometrajean bai, baina erritmoan eta txernuari bezalako garapenean, edo testu inguruan? Nunda gogor aldaketa handiagoa? Denen. Azkenen errendimendu handigoa danen, taldeekiko handigoa da, dana exigentzi guztik handigo die, eta nik uste dana dala. Gero bai, karrera jutezea eta beste maila bada, beste ritmo bada, luzapena, eta dena. Ez dauke inungo zer ikusik, hemengo juvenile mailak, hemendik kanpo daun kontinental mailako mailakin. Eta azkenekoa, bota dituzu izen batzuk juniorrekakoak, afizionatu mailan ere bere garrantzia dauke, zein txerrenduari ikusten duzu afizionatu mailatik pasatu dana, eta hurrengo urtean profesionaletara ez, baina kulturrera gauzak ondo, urrengo Peio Bilbao, urrengo Mikel Landa agian gehiago da, baina urrengo Jon Izagirre, horrelako txerrenduari bat, Euskal Herritik atera eta afizionatutik pasatakoa, zein apostu izango zenuke? Peio Laberria bakigu ez, kulturria iritsi da, kotxean. Oaintxe bertan esatea oso zein guztietan, zeatik azkenen egia da hemengo karrera asko, Espainiako kopa hemen aiztondo Valencia gadana Cesar Perezek irabazi do, ez da Euskaldune, eta zai egingo zitzaiten, baina gustatu zitzaiten Aitor Agirren salto bat ikustea, ez? Bakigu danak ez dela zigotzailea, baina nik uste asko progresatzen nahi dela, eta ez agian irabazle bat, baina talde handi baten laneako oso baliagarria izan zitekeela, bai klasikatan edo era hortako lasterketatan, zatik Euskal Herrin ematen do igotzaia espazea ez da zula ezertako balio. Batzutan ala. Eta hoi realitate bada, eta ez badezu igotzen, ez zaio aukeraik ematen inorri ezertako. Eta txirrindulari horrek balio gehiago izan dezake, beste edozein gorla irabazten doan, edo beste edozeinek baina. Eta kolore laranja eta baita ere berdea eta beste berdea ahaztu gabe, gure Euskal Herriko 3 protein taldetatik zein ikustezu goraka jun daitekela. Zen nik adibidez eta Goierren alde bategi botatzearren Xabier Berasategi, batez ere aurten pausu bat eman duela, iaz zuk bertan izan zenuen Euskaltel Euskadin, izan daiteke txernalietako bat hemendik urte batzutara ikurrina mundu osoan zabaldu dezakena. Asko gustatu egiten, erlazio oso ona daukat behakin, aprezio handie diot, bakit ze profesionala dan, bakit ze txirrindulari mota dan, eta gustatu egiten ez, beha
beti asko saitzen nahi naiz beha, bere emaitza guztik, lehengon kontaktu neon itzen behakin, eta etzaioai igual nahi bezain ondo ateatzen dana, klasikotan eta hori, baina nik uste balio handiko txirrindulari dela eta baloratu beharrekoa. Eskerrik asko, Peio, eskerrik asko zuei. Elkarrizketa hau pixka berezia zen, 15 urteko diferentzia eta berriz ere Peio hemen izatea, eta batez ere guain Peio da hon bezala, eta Peio hartzen duen postua zeharo aldatu da txirrindularitza, gu ere asko aldatu gara, esaten nion hasieran, bideo hauek grabatu hasi nintzanean DBH baten nengon, infantil mailako lehenengo urteko txirrindulari nintzen, oain dana aldatu da, baita ere sare sozialen kontsumoa euskara bera ere asko aldatzen ari da. Baina bueno, gure horretan jarraituko dugu, aste honetan ere baditugu lasterketa politak Euskal Herrian disfrutatzeko, junior mailakoak, hain modan dagoen UCI junior maila hori, baina baita ere Nafarroko itzulia, hortaz ere gozatuko dugula, eta zuei aste honetan bai bereziki eskerri beroenak gu jarraitzen izateagatik, Laboral Kutxari bideo hauek babesten jarraitzeagatik, eta aurrengo astean jarraituko dugu elkarrizketa interesgarriarekin. Ni esker, Peio. Eskerrik asko zuei eta segi beste 15 urtez lan polita bila. Ikusi dugu, urte bukatzeakin momentuz nahikoa. Ni esker.